zerbait mugitzen hasi da. Euskal Herrian alde desberdinetatik egindako borrokari eta lanari esker, estatuaren espetxe politika ankerra baldintzatzea eta pitzatzen hastea lortu dugu. Orain, PSOE gobernuburu dela, gure ildoa egokitzen asmatu beharra daukagu. Finean, estatuaren politikarekin apurtzeko eskemak baliagarri izaten jarraitzen badu ere, egoera berriari egokitu beharra daukagu. Unea ondo irakurtzea ezinbestekoa dugula, alegia. Horretarako, konponbidearen agenda adostu behar dugu euskal jendartearekin. Preso, ieslari eta deportatu politikoen auzia ez da ezker abertzalearen auzia soilik. Euskal Herrian elkarbizitza eta bakea erdiesteko denok daukagulako ardura aurreko zikloa modu integral batean ixteko. Horrek eskatzen du gure konpromezuari eustea. Horrek eskatzen du guk guztiok daukagun arduraz jabetzea. Estatu espainolak ezarritako blokeoa eta garaie eta garaituen eskema gainditzeko ezinbestekoa izango da gu guztion lana eta kemena. Guk ez badugu egiten, beste inork egingo ez duelako. Sufrimendu guztiekin bukatzeko, preso, ieslari eta deportatu politikoen egoera konpondu beharra dago. Euskal Herrian, sufrimendurik gabeko aro berri bat eraikitzeko, preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko eskenatokia eraiki beharra dago. Azken helmuga, azkena, guztien kaleratzea delako. Eta beraz, ezinbestekotzat daukagu, eskubideen aldarrikapenetatik konponbide integral baterako jauzia egitearen beharra. Konponbidearen agenda horrek lehentasunei heldu behar die lehenengo urrats moduan. Egoerarik makurrenei irtenbidea bilatu behar diegu. Preso guztiak Euskal Herriko espetxean behar dute. Ez 500, ez 250 kilometrotara. Euskal Herrian baizik. Preso gaixo guztiak etxean, kalean behar dute. Ibilbide penitentziarioa garatu ahal izateko, lehenengo graduaren aplikazio sistematikoa bertan bera gelditu beharra dauka. Europak agintzen duen moduan, beste estatuetan betetako zigorrak konputatu behar dira. Euskal Herriak pairatzen duen gatazka politikoaren adierazle nagusia, preso, ieslari eta deportatu politikoen existentzia bera da. Hau dela eta, ezkerra abertzalea osatzen dugun gizon emakume guztiok, argi, ozen eta garbi adirazi nahi dugu, azken preso, ieslari edota deportatu politikoa etxeratzen ez den bitartean tinko jarraituko dugula lanean. Baina denbora aurrera doa, eta denbora ez dugu soberan. Espetxe politika anker honek sortzen duen sufrimenduarekin amaitu beharra dago. Askatasun eza gehiegi luzatzen ari da. Preso, ieslari eta deportatuentzat bereziki, baina baita ere, beraien senide eta lagunentzako ere. Hau dela eta aipatutako helburuei aurre egiteko, kalera dinamikatik ekimen desberdinak antolatu ditugu. Espetxe martxak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta manifestaldia Iruñako karriketan. Maite ditugulako, maite zaituztegulako, badelako garaia presoak kalera, badelako garaia ieslari eta deportatuak etxera.